kaixo! Kaixo! Zergatik zaudete erretxen? Modan dago, nahi duzu probatzeko? Ez. Vale, tutelo. Ez duzu inoiz ezer egiten. Semea gaizki atera zaigu zure erruagatik. Kaixo... Begira sartzen den hor. Eta guk oraindik ez dugu ezer prestatuta. Eta nire errua izango da. Baina berriro hasi izan erretxen? Bai, zure amagatik. Jo, nire lagunak eta nire gurasoak arazoak konpontzen dituzte erretxen eta alkohola hartzen. Agian ez da ideia txarra frogatzen. Azkeneko urteetan drogen kontsumoa igo egin da. 14 eta 18 urte arteko nesken 33%ak eta mutilen 29%ak tabakoa kontsumitzen du. Egindako inkestak mutilak droga gehiago probatu dutela adierazten dute. Gainera, jasotako erantzunek nesken 100% uste dute presio soziala kontsumoa indartzen duela. Gure tailerrei esker, gazteen kontsumo arduratsua bermatu nahi dugu.